Udalak ekonomia sustatzeko bideratu dituen iru milioi euro hoiek onako ataletan zailkatu ditu. Udalerriko establezimenduak eta enplegua mantentzea bultzatzeko laguntzak milioi terdikoak izango dira. Getxo bonoa, hogei-hogei urtekoa, merkataritza, ostalaritza, igia pandegiak, estetika eta isialdirako eta turismorako enpresetan kontsumo zuzena suspertzeko programa laregun mila eurokoa izango da. Enpresen lehiago kortasuna ta profesionalizatzeko eta profesionalizatzeko hobetzeko laguntzak, egun berroita bost mila eurokoak izango dira. Norbanako babes ekipoak ere banandu dira, beste organizazio batzuen lankidetzarekin. Hogeita mar mila maskara, aurpegirako mila irureun pantalla, gel hidroalkolikoa lareun litro eta 6.000 eskularru pare zabaldu dira. Aholkularitzan, berreunda hogeita bederatzi mila euro bideratu dira. Online aholkularitza berriz bideratzeko, enpresen kuidaketaren premia berriak aztertzeko, negozio eredu berriak egokitzeko, enpresa berriak eratzeko eta gazteen proiektuak bastet, babesteko. Hau da, Wanted programa online. Prestakuntzan, aldiz, eunda hogeita mar mila euro ezarri ditugu gainkuntza digitala, berrikuntza eta lehiakortasuna hobetzeko, merkataritza, mikroenpresa eta autonomoentzat. Lankidetza sarean berriz, irurogei mila euro bideratu dira, getxo mitin online programan, hain zuzen ere. Enpresa berrikuntzarako da larogeita emezortziko inbertsio bat e, egin da ekintzaileentzako espazio berri bat sortuko da Kirol portuan, bertan amasei enpresa egon izango dira. Sustapenak eta kanpainak eunda laroeta eta maika mila euro eraman dituzte. Getxo aktibatu digitala, tokiko merkataritza sustatzeko eta sustapen digitalerako kanpainak, azokak, gabonak eta bar. Eta turismo zerbitzuen kontsumoa berriz aktibatzeko online, offline komunikazio eta sustapen kanpainak daude zemen. Zergei eta ornitzailei ordaintzari buruzko neurriak onakoak izango dira. Ornitzalei ordaintzeko eta herritarri laguntzak ordaintzeko maiztasuna handitzea Ia amalau milioi euro ordaindu dira hornitzaile eta familientzako laguntzen kasuan, eta bere alako ordainketa eginda. Atzerapenak eta zatiketak onartzea, bai eta terrazen tasa murriztearen murriztea ere, berro eta magos milio, milio euroko kantitatean, irekitzeko debekua indarrean dagoen bitartean jarraitzen dugu getxoei jarduera ekonomikoari eman deizkiok egun beste zerga onura batzuk aztertzen. Udalak lanean jarraituko du zeharkako eta zuzeneko baliabide ekonomikoak emango dituzten ekintzetan udalaz gaindiko beste administrazio batzuekin, besteak beste Eusko Jaularitzarekin eta Bizkaiko Foru Aldundiarekin.